Aurten 17 urte bete dira lanku sortu zela eta orduko hartan nik uste dut denok argi geneukala zertarako sortu genuen lanku, ezta? Eta batik bat hori izan zen, bertsolarien kontrataziorako egitura bat sortu eta hori formalizatzea. Gertatzen dena urteekin lankuk beste eginkizun batzuk ere hartu dituela eta eginkizun horiek oso zabalak direla, baditu egile eskubideak, baditu argitalpenak, ekoizpenak eta beste bat. Eta guzti horietan zalantzan jaten gaitu askotan, zein da benetan lankuren eginkizuna, eginkizun horietan ze gauza zehatz egin behar ditu, zer restu egin behar, eta zalantza horrek askotan autoestimua higatu egiten du eta hori ez da oso osasuntsua. Horrek zer esan nahi du, egiten duguna ez dela zalantzan jarri behar, ez kontrakoa ez da. Egiten dena beti jarri behar da zalantzan, baina aldi berean jakin behar dugu egindakoa baloratzen ere, ezta. Gaur egun lanku ertz asko dituen erakunde txiki bada, edo esan da, bestera batera esan da, gaitasun oso ezberdinak dituen lantalde oso txiki bat, esparru guzti horiek elkarrelikatzen dute, ertz guzti horiek enborrari eusten diote, eta gaur egun esan dezakegu denak direla beharrezkoak egitasmoari eusteko.